Demagun, ja sartu garela gure kontuarekin, logiatu gara gure educación.navarrako kontuarekin, orduan, ikasgelan sartzeko edo classroomen sartzeko, hemengo matriz honetan ikusiko ditugu dauzkagun zerbitzu guztiak edo aplikazio guztiak joango gala ikasgelara, euskeraz Classroom ikasgela da. Klikatzen badugu, aterako zaigun lehendabiziko pantaila izango da dauzkagun ikasgela guztiena. Bai? Hau dira, dauzkadan ikasgela guztiak. Zuek ikasle bezala sartuko zaretenez, horrelako egitura bat izango duzue, non ikasgela bakoitzan izango duzue arloaren izena, izenburu bezala, eta gero ze irakaslek ematen duen arlo hori. Ondo, normalean bere posta elektronika ateratzen da. Eta ere, zenbait zehaztasun, adibidez, ze lan dauzkazuen ikasgela bakoitzan pendiente. Adibidez, begirada batean, ja sartzerakoan dakizu ez duzuen pendiente. Hala ere, egitekoak honetan, klikatzen baduzue, ere izango duzu aukera ikusteko dena. Gainera ere badukazue ikusteko astenetan daukadana, datorren astean, geroago, epe mugari gabeko lanak, ze batzutan dira epe mugari gabe, zer ez duan entregatu, zer daukadan eginda, eta horrela begirada batean oso argi daukazue zer duzuen pendiente. Irakasleak lan guztiak usten baitu hor, jarraipena egiteko erraza duzu. Bueltatzen begara berriro ikasgeletara, zuzentzekoak atalau ez duzu izango, hau irakasleentzako da, guk ere jakiteko zer daukagun zuzentzeko, zuek ez duzu izango, eta beste aukera bada egutegia begiratzea. Igual oso argia da egutegia begiratzea, non egutegi bat agertzeratzen zaigun, eta hor lan pendiente guztiak. Adibidez, ikusten argita garbi, 25erako dauzkadala bi lan hauek. Eta gero zizuela lanik. Igual argiagoa da. Bale, bueltatzen naiz ikasgeletara. Eta hurrengo gauza egingo duguna da ikusi zer dagoen ikasgela batean. Orain, sartuko gara ikasgela batean. Nik hau sortu dut eredu bezala hau irakusteko, pixka nola duen egitura. Sartzerakoan, holako gauza bat ikusiko dugu. Zer dauka kabezera bat, edo lerroburu batzuk, izenburuarekin, eta mit estekarekin, importantea da, bai? Irakasleak esan badizue mit saio badagola, hemen klikatu beharko duzue mit horretan sartzeko. Ondo, bestalde daukazue hor goian 3 atal menu horretan. Bat da korrontea, bestea da ikasgelako lana, eta bestea da jendea. Korrontea zer da? Korrontea da ikusten duzu hause, hau da korrontea. Hemen ikusi dezakegun, egunez egun, azkeneko goian ateratzen dena izango da azkenaka publikatu dena. Eta da, nola irakasleak sortzen dituen materiala, galderak, lanak eta bat. Zer den berriena Classroom honetan. Hemen berriro ere datozenak honetan, ikusi dezakegu ze lan dauzkagun pendiente. Ikasgelako lana. Ikasgelako lana izango da guretzako garrantzitsuena. Hemen, ikusten duzuen egitura da, hemen dauzkagu izango da Classroom honetako gai guztiak sartuta daude. Orduan, gaika antolatu daude, adibidez, hemen tutoretza, aurkezpena, pat, lehenengo pilula, lehenengo jarduera, hau da, azkenean egiten ari garena. Aurrera ikusiko dugu ikono bakoitzak zer esan nahi duen. Eta hor dauzkagu irakasleak eutsitako materialak, irakurketak, bideoak, eta irakasleak proposatutako lanak. Eta azkenik hemen ere dauzkazu hemen ere berriro ere esteka berdinak, izango da mitena, nola sartu miten, berriro daukazu esteka, Google Calendar, berriro ikusteko kalendario hori, egutegi hori non ateratzen diren lanak, eta gero aurrerago ikusiko dugun bezala ikaslearen Drive karpeta. Hor egongo aurkitu ahalko dituzue, entregatu dituzuen lan guztiak. Noizbait ez baituzu aurkitzen, normalean ez dugu erabiliko, baina hau erabilgarria da zerbait galtzen baldin bazaigu. Eta azkenik ikusi dezakegu jendea. Zer da jendea? Ikusiko duzu zeintzuk diren irakasleak, eta hemen ikasle gehiagorik ez dagoenez ez da zertzen, baina normalean agertuko zaizu zeintzuk diren zure ikaskideak, gela honetako ikaskideak.